Ez al du emakumeak gizonari heriotza emateko eskubiderik? Hori da Edorta Jimenez idazleak planteatu duena gaur aurkeztu duen novelan. Aizkorak eta Gutunak du izenburua lanak eta Elkar argitaletxearekin plazaratu du. Novela hau esan dezagun eta hala definitu dut aurkezpenean artefaktua dela, hau da, konstruktoa. Gaia, esan nahi du lehen gaia, egiazkoa da. Prozedura bat izan zen, 1828ko irailean abiatuta, Bermion, Almika auzunean, eta prozedura horren dokumentazio guzia gorde da, eta amaiera da 1855ean. Beraz, 7 urte tarteko dokumentazio hori egin dut. Transkribatu, 300 gora folio, gero euskaratu, eta azkenik novela itxura eman. Dana orainaldian kontatuta. Dana nire hizkuntzaren galbetik edo baetik pasarazita. Eta saiatu naiz giroa erakusten. Pertsonaiak, emakume bi, ama alabak, euskaldun hutsak, alabak behar bada batzekien zertzobait gaztelaniaz. Senarra, hila, edo hiltzat eman dutena, ingurua, inguruko etxeak, bideak, bideek garrantzi handia daukate hemen, bideetan gora eta bera dabiltzan pertsonak, emakume freskerak esaten zirenak asto gainean, gura mama bera bezala, arrainarekin Bermeo mundakatik Bilbora, Bilbotikara, nortzuk zebiltzan bideetan, giro guzti hori, euskeraz, hizkuntza euskarazan, eta gero krimena edo ikertu eta prozedura bideratuko duen aparailu guztia. Aparailu erdalduna, eta emakume euskaldunak, eta hola zan, eta ez dut uste jabetzen garenik ze sakona zen bereizketa hau edo banaketa hau ezin dugu imaginatu mundu euskalduna irakurten ez dakiena Almikakoa orduan. Eta mundu erdalduna, bere izkribuekin, prozedurakin, epaile, abokatu, fiskal, eta alakoekin, ez da? Eta emakume horien menpekotasuna, errekurtso edo baliabiderik eza, sakona da. Hau, honekin eraiki dut artefaktua. Nahi duena da, ni bezala irakurlea hor sartzea, eta etortea Bermeoko portura, esate baterako, baina ez, oraingo portura. Edo etortea argirik gabeko gauetara. Argirik gabeko gauetara. Eta orduan, esate baterako gau bateko erromeriara. Argirik gabe. Eta etortea hola kaleetara, eta giroetara, eta segitzea prozedurak markatu zuenari azkenera arte. Emakume bi dira, kontatzen da zein den bien azkena, beste egiazko pertsonaia batzuk ere badira, nebak, semeak, eta horiekin zer gertatu zen eta dena. Azkenean, gertaeron arrastorik ez da inon geratu. Bermion inork ez daki. Hitz egin dut nire lagun historialarekin, estimatuekin, Bittor Uriarterekin, hemendik bezarka da, eta ez egiten. Niretzat lana
izan da ikustea. Ikusi eta aditu. Eta haietako bat izatea. Espero dut, tramankulu edo artefaktuaren bidez, irakurlea, ni bezala, ara ibatea, han egotea, hangoa arnastea, eta aditzea, hangoa. Aizkorak eta gutunak da titulua, halako batean gutunak agertu zirelako, hau alderdi harrigarria novelan, askorentzat harrigarriena izango da, eta gero, garai hartan, heriotza emateko tresna bakarra, esan dezagun, aizkora zen, etxeetan beti izaten zalako eta izaten delako aizkora. Novela honetan planteatzen dena oso argia da. Ez aldu emakumeak gizonari heriotza emateko eskubidea. Noraino jasan behar du. Eta gaurkora etorrita. Zenbat emakume hilten dituzte. Eta erantzuna zein izango da. Telefonera deitu. Galdera oso sakona. Emakumeok ez daukate etxean aizkora bana edukitzeko eskubidea, atean nor joko duen ere, edo ateko giltzan nork ote duen badaezpada ere, bikotea izan dakoa eta bar. Ta galdera hau egin dut, ze novelan agertzen da abokatu baten ahotik ez da dibortzioaren kontzeptua. Burutik gaude, ez da hori. Eta nik ikusten dut etikare, ni Azketa, Josefa Azketa, martiritzat daukat, eta berrian idatzi nuen. Josefa Azketa, gure martiria. Horregatik, berari zer gertatu zitzaion, egin beharrekoa egin zuelako, senarrari heriotza eman kito. Ez dela justifikatzen, zoaz Salmikara, zoaz 1820 urtera, bizi itzazu hangoak, eta hori, pazientzia.